ez da hasi. Egin duguna izan da bakarri konparezentzia bat, konparezentzia horretan idazkari judizialak gure kideen atxiloketaren berri emondu, eta gero galdetu dotzie inputatu guztiei ia zei pentsatzen zuten beraien defentsaren inguruan. Danak erratifikatu dute bere konfiantzako abokatuarekin nahi dutela jarraitu, eta orduan beste ale guztiei tramitea emondozku esateko zer pentsatzen dugun, eta nola ez, danak pentsatzen dugu defentsa eskubidea fundamental bat dela, ezin da atzera bota, ez badaude arrazoi oso garbiak eta oso importanteak, kasu honetan ez daude, eta orduan epaiketa bertan bera geratu da, eta ez dakigu noiz hasiko dan berriro, ez daukago idearik, ikusiko dugu zer gertatzen den, eta horren arabera salak erabaki bat hartuko dugu. Atxilotuen inguruan, zer dakizue eta nola irakurketa egiten duzu? Atxilotuen inguruan dakiguna da, atxilotuak izan direla goizalde honetan, ez daudela inkomunikaturik, badakigula Treskantuseko goizaldegian daudela, datozen egunetan deklarazioak hartuko dutziozela, eta gurekin posibla izango dela hori ere badakigu badeia jaso izan dugu zelako hori esanez, eta dakiguna da ez daukala zentzurik, ez dauka logikarik, eta ez dauka nondik hartu olako gauza bat, kontuan izan da gaur epauketa geundela, kontuan izan da gehienak abokatua direla, lan egiten dutela Audientzia Nazionalean, legeak posibilitatzen du zitatuak izatea eta zitazinak jasotzea eta deklaratzera atxiloketak izan gabe, eta gero, nik uste dut oso argi dagola, beraien lana izan dela bakarrik beti, beraien bezeroen defentsan, eta beraien lana askotan kolokan jarri du Estatu Espainola. Hain zuzen ere, Estrasburgoko sententzia da adibide garbi bat, eta orain zera oso ezaguna, baina baita ere momentu honetan tramitatzen ari dire beste eskakizun batzuk, orain maigainan dekienak. Erabaki horiek posibilitatuko dituztelako pertsona batzuk ere kaleratuak izatea, eta orduan gai hori da benetan kezkatzen dauena, eta horren alde lan egiteagaitik, nik uste dut erantzuna hau izan dela.